azokak bere ateak ireki ditu biarritzen. Gaurtik igandera arte azokaren 19. edizioa 150 ekoizle baino gehiagoren topaleku izango da Irati erakusta azokan. Asteburuan zehar hitzaldiak, animalien erakusketa, bazkariak eta azoka izango dira protagonistak. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa Lurramatik agurtzen dugu azokaz. Hitz egiteaz gain, Azkurri bankoak antolatu duen bilketa ere aipatuko dugu eta nola ez ostirala izan da, asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Erran bezala gaur ateak ireki ditu Lurramaren azokak, eta ohikoa den bezala lehen eguneko protagonistak aurrak izan dira. Urtero bezala azokak laborantzaren mundua barne kaletik kostaldera ekarri eta ezagutarazteko helburua du. Programaren funtzioetarik hori da ere, erakustia adin txipitik hasita, zer den gure ofizioa, nola marxan den kofoina, behia, ardia, hori guziak, eta egia miarritzen izanki, badira hainitz eskola kostaldekoak hirietarik heldu eta biziki importanta da ezagutza emaitea kanpaina eta laborantzakoa biziki gutik urutzatzen duten mundua baita urtean zehar. Aurtengo edizioak laborantza herrikoia espezie eta elika gaitezen lema defenditzen du. Gauza da laborariek behar dutela laborantzaz bizi eta laborantza herrikoiaren modeluaren bitartez bizi, hori da lehentasun bat, eta baita ere, laborari horiek egiten duten ekoizpenak denek jaten ditugu, nola bizi laborantza herrikoiaz eta nola elikatu laborantza herrikoiaz. Laborantza herrikoiaren defentsan egin dira arte, Irati erakusta azokak milaka herritar errezebituko ditu. Euskal Herria zoin ederra, baina hemen ere pobrezia eratzen dira, erritarren honeko amaga prekaritatean bizi da, beraz, 28.000 lagun numetan. Zaitasunak aurretzen ari dira, aski hori ikusten dute bertze, markosantzeak antolatzen duten sokorrikatu dagoen. Miseria haunitzen ari dela, behar hainitz bada. Batez ere mazte baka hainitz bada, aurrekin, eta gero familia batzu ere gaizki bizi direnak, eta sosa galdeite dute, edo jateko, edo esan zain erosteko, edo zer nahi gauza gertatzen da. Eta beharretan direnen artean denetik langileak ere. Gero artetan heldu zaizkigu ere biper biltzaileak, aski gaizki bizi dira. Ipar Euskal Herrian laguntza galdetzen dutenen artean laurden batek lan egiten du, lana eta jornala daukate beraz, baina ez aski molde duinean bizitzeko. Pentsatzen dugu beti prekaritateen irudia da etxegabekoak, migranteak eta baina ez da hori badira biztandena, hor lagundu behar ditugu olako pertsonak, zan eta beharrezkoa dela horientzako. Baina gerota gehiago eta hau da gehiengoa, errango nuke, dira gazteak, ikasleak, estudianteak, hobeki erraiteko, erretretadun pobreak, baita ere famili batzuk, nun adibidez ama bakarrik direla beren aurrekin eta pobrezia edatzen ari dela beraz Lapurdi Basen Nafarroa eta Siberuan ere, pairatzen dutenentzat gogortzen ari da ere, gero eta bortitzagoa. Rango nuke zenbakia ez da hainbeste gora joaiten, baina bai senditzen dela da gero eta gehiago behar dutela. Beraz familiak aldi batez hastean pasatzen ziren elkarteen ganat laguntza baten txeka, orain hastean zehar bi aldiz pasatzen dira. Zen eta hau da problema nausia, pobrezia inditzen da, ez zenbakina, baina bai famili batzuentzat gero eta zailago dela. Eta pobreziari buru egiteko eta laguntza ekartzeko, berrogei urte betetzen dituen Azkurri bankuak, bilketa handia eginen du bi asteen buruan, azaroaren 22, 23 eta 24an, eta Euskal Herriko Azkurri bankuak hemengo 37 elkarte laguntzen ditu.
Ate jokadugularik zonbait proposamen orain, lehenbeko Charles Nabur kantari zenaren inguruan, bi omenaldi artista franko-armeniara horatzeko, nazioarteko ibilbide izan zuen, eta kasik 200 milion diska saldu zituen Aznaburrek. Egun hauetan, bere biografia hau ikusten da Ipar Euskal Herriko zinemetan. Bi oren eta lauren, aitaren batean pasten direnak egia erran, Aznaburren ibilbide osoa aipatzeko. Faut qu'on passe à la vitesse supérieure. Les photos, les chansons et... Un Arménien, ça a la réputation de savoir compter. Aznavour ferait mieux de faire de la comptabilité. C'est pas du racisme, ça? Eta bertzalde igande hontan Miarritzen Portua Aznavour dantza ikusgarria eskainiko du Ieraz konpainiak. Taulen gainean 50 dantzari, Kristina Galstiana Gutxan koreografoaren zuzendaritzapean, Malander baletaren laguntzarekin, Agur Armeni elkartea ere laguntzaile dutelarik. Zinema eta dantza beraz, Charles Aznavour omentzeko. Je le ferai. Tes ambitions, elles finiront par toutes faire perdre. Moi, ta femme, ta fille, tout! Erran bezala taulen gainean 50 bat dantzari itzordua igande untan Gardumidiaretoan Miarritzen arratsaldeko 8 honetan. Eta itzordu gehiago Miarritzen berean animazioak Lujama laborantza azokaren inguruan erea. Hori da, Lurraman animazio hainitz izanen ditugu eta kontzertu hainitz ere bai. Gaur esaterako arratsaldeko 7 goiti kuskustu txaranga izanen da, Korsikako kantuak ere izanen dira, eta bihar adibidez batzuk aipatuko ditugu asko baitira eta denak ezin dugu aipatu, baina bihar adibidez puntu kakotxe izanen da arratsaldean, Oinakarin kontrabanda, eta igandean bauzaritzeko txaranga, Lekorneko dantzariak, ondian bero, eta bele adibidez gaueko 12 goiti kontuan hartu behar dugu astelenean jaieguna dela, eta beraz, gaualdia ere luzatzeko aukera izanen dela Lurraman. Eta besta eguna dugunez, bestak ere erri eta bat aipatzekotan, biriatuko bestak nerea? Biriatuko bestak, gaur hasiko dira arratsaldeko 7 goiti, aperitifa izango da, eta ostean animazioak musika, gitarau bete-betea izanen da asteburu guztian zehar, adibidez, biharre arratsaldeko 8 goiti hainbat kontzertu izanen dira, erretezeta kolektiboa tartean, euskaraz errapa egiten duen taldea da, baina izanen dira baita ere Bode, Bat Sound System eta DJ Brooklyn, eta sarrera gainera urririk izanen da, aurretik ere pintxo potea eta musikoak, eta igandean Sarpai banda ibiliko da, arratsaldeko 4 goiti, aperitifara izanen da, eta gaualdi mozorratu antolatu dute biriatun. Asteburu luzean, beraz biriatun bestak, eta ez biriatun bakarrik aetzen ere bai, Aitor Zabaleta. Hala da, Frank, biriatuko proposamena aski ez dutenak, konkurrentzian daude aetzekoak, bertan ere festa bai dira, eta gaueko 10 hasita, eta hemen ez urririk, hemen 10 eurotan, gaualdi derrantolatu dute, bi musika taldea eta DJ batekin lehena. Esan bezala gaueko 10etan, xutik taldea izango da, 2008tik ongidakiun bezala eskarrigi eta rock doinuak oinarri hartuta Euskal Herri guztia marna dabiltzanak, gara 4 disko plazaratu dituzte eta esan dugun bezala gure festetan ohiko eta ezinbesteko bilakatuen taldea da. Hauen atzetik 11:30 klasiko bat, euskal musikaren klasiko bat, urtz taldea pasaitarra izango baitugu 80. hamarkadan sortu zena, bukaeran, eta 80. hamarkadatik goiti izugarrizko sona izan zuena. 2003an uste erabaki zuten arte. Alta, 2013an 10 urte beranduago, bera itzulera igaragarri zuten, taldeko kide guztiekin, baina diska eta jira baten ostean, taldea aro berri batean sartu zen, gaur egun dagoena, 2017tik goiti, orduan, Xavier Camarero ahots eta gitarra, salbu beste talde guztia berritu baitzen. Eta urten atzetik, gaualdezko gaueko ordu batetan, beste klasiko handi bat Euskal Herriko festetan 20 urtetik gora gure plazak alaituz diarduen DJ Bull izango baitugu goizeko ordu batetatik goitik. Eta esan baitere, Frank, ordu betatik 5etara doako taxia izango direla, hau ere ekimen ederra da, 10 kilometroko inguruan edan ezkero, zentzuz jokatu behar delako, eta beraz, festa bai, baina zentzuz jokatu, eta esan bezala, musika ederraz gozatzeko parada aetzen ere bai. Ez da gaizki pentsatua, itzorduan dana eskuin eta ezker, gauza gehiago ere bai, gu bagoaz, urtz taldearekin asteburuan.